Iparragirre ikastolak bere egunerokotasunean du ezarrita birziklapenaren eta berrerabilpenaren inguruko hezkuntza proiektua. Honen bitartez, ikasleak hondakinen kudeaketaren inguruan sentsibilizatu nahi dituzte. Maiatzean guztiontzako lorategia proiektuak Europa mailako saria jaso zuen, hondakinen prebentziorako astean. Ikastolan lantzen dugu proiektu desberdinak eta proiektu guztietan sakabanatzen dugu zelan landu inguruaren zaintza. Mundua ez da gurea, gu gagoz hemen denbora baterako eta gure asmoa da aldogun eta ondoen iztea erabili duguna. Orduan, eta ikas dezatela bebai denona, denon artean zaindu behar dugula. 2 eta 6 urte arteko 460 ume inguruk ikasten dute Iparragirre ikastolan, eta ikasleek barneratuta dute jada birziklapenaren eta berrerabilpenaren garrantzia. Azaldu aldi guzue zer den hau? Egiten duguna reziklatzen. Birziklatuz. Eta zer da hau adibidez, nor kontatu aldigu? Bota pilota jolasa. Eta nola egin zenuten? Kutsaz elkartuz, margosten, pilotak eginez, botatzen dugu eta zenbakiak dagoz kutsan barruan eta tokatzen denari puntu hori idatzi behar duzu. Maleta militaria. Zer da maleta militaria? Edo zertarako erabiltzen dugu? Etxera eramaten dugu eta gero astelehen edo ostiraletan ekartzen dugu, baina etxean birziklatzen dugu gauza bat eta gero ikastolara ekarri eta kontatzen dugu.